Amar urte bete dira dagoeneko Mondragon Unibertsitatearen goierriko kampusa ireki zutenetik. Eta ekitaldi batekin ospatu zuten atzo ordizin urte muga berezi hori. Bertaratutakoen artean Martin Garitano aldun nagusia eta Isabel Zela Ezkuntza Unibertsitate eta Ekerkuntza sailburua izan ziren. Eta baita Mondragon Unibertsitateko eta goierri berrikuntza aguneko zenbait ordezkari ere. Honez gain, enpresa politika eta eskualdeko hainbat gizarte eragile ere gerturatu ziren ekitaldira. Guztiek nabarmendu nahi izan dute, kampusa pausoz pauso joan dela urteak eta alburuak betetzen, baina beti ere Mondragon Unibertsitatea eta Goierri Fundazioaren artean sinatutako hitzarmenaren oinarriak aurrera eramanaz. Hemen markatu ziren estrategia hauek, nolabait ikusten zan importantea zala, baiara ikusi eta bere industria ikusi eta ingeniero beharrak ikusi eta eskasi ez zegoela, gerturatzen man gaztei eskaintza, ba hauek hautatuko zutela ingenieritza errezago, eta momentu enten esan ezako, ba, bikoiztu egindala ordutik, dutik, honea, ba, gaztek ingenieritza hartzen dutenak, ez da ikasketa bezala. Honela, amarrurte hauetan, zazpiraun ikasleko osatu dituzte ingenieritza ikasketak goierreko kampusean. Eta lortutako ezagutza maila hori, eskualdeko iruguita enpresa baino gehiagotan erakutsi dute karrera bukaerako proiektuekin. Ozesoa bera garatzen ari dan lekuetan. Ba, enpresetan eta egiten dituzte proiektu bukaerako, ego gaito, kuso da bukaerako proiektuak, eta guzti horrekin aberastu egiten da. Enpresa berria sortzuko aukerak e, gertatzen die. Orduan, guzti horrekin ere gustora gaude. Momentu honetan, enpresetan, proiektuak, kursua maierako proiektuak, garai hartatik bost aldiz gehiago egiten diego jarriko enpresetan da, batez ere txikietan. Beraz jarri genitu erronka horiek betitzen ari die eta gu oso gustora gaude proiektu honekin. Amar urteko bideo horretan gainera, elkarlana eta urbiltasuna garatuz joan dira unibertsitateko arduradunak eta goierreko enpresak. Eta lorpenak burututako proiektuetaz baino aratago doaz ikasle zaparte eta horko proiektu zaparte, beti ezagutza horretko metatu egiten da bertan ezagutza. Eta horrekin eta orain ba, ondoren martxan e, ja ba, asigea ikerketa lanak egiten, eta ondoren hori indartu nahi dugu ikerketa, eta ondoren enpreseke ba, izango dute hemen aukera ondia bere proiektua, prozesuak eta hobetzeko. Ikerketa kalea aparte, unibertsitateak argi ditu jada datozen amarrurteotako erronka berriak zeintzuk eta zein motatakoak izan behar diren. Ezagutza hartzen goda eran, ba, master potenteak ere montatu nahi ditugu. Gero baita ere hemengo berrikuntza gune honetan, ba enpresa berrik sortzeko nukleoak ere hortik etorriko dira. E, e, baitu horlako erronkak eta ba, ingeneritzekin ba hartzen ditugunak. Gauzak honela etorkizunean ere aurreneko hamarka honen arrakasta maila mantentzeko estrategia izkilarriz idatzita du unibertsitateak.